Gaur eskualdean etorri zaigu gune ibiltaria, Euskaraldiaren gune ibiltaria bizita egitera, goizean Laudion eta arratsaldean Amurrion. Aprobetxatuz atzo izen ematea aktibatu zela, eta jendeari pizkatxo bat, informazio bat, jendeak ezagutzen du zer den Euskaraldia, baina giroa purka-purka berotze aldera, gune ibiltariarekin egon gara, eta dirudi harrera polita izaten ari duela Euskaraldiak aurten ere. Dena den, hurrengo hilabetetan eta batez ere asteetan zehar, 11 bat ekintza egongo dira gure eskualdean, Aiaraldean, eta animatzen zaituztegu parte hartzera eta Euskaraldian izena emotera, bai ahobizi moduan, bai belarriprest moduan. Izena emoteko oso erraza da, Euskaraldiko webgunean sartuta edo QR-a eskanatuta kamerarekin eman dezakezue izena. Eta gero bai gure sare sozialetan informazio oso aurkituko duzue, Euskaraldia, Gidoi Basua, Aiaraldea, Instagramen. Eta gu ere, trasladatzea ilusioz beteta gaudela, guretzat Euskaraldia garrantzitsua delako, eta badakigulako 11 egun horietan dekogun ariketa edo erronka hori aurrera eramatea garrantzitsua dela, baina hori gero horrek utziko duen posoa ere, urtean zehar gure hizkuntza jarrerak eta aldatze aldera, abia puntu polita izan daitekela, eta gainera komentatzen genuen, gure eskualdean bereziki horrelako ekintzak edo ekimenak aurrera eramatea, garrantzitsua dela batez ere horregatik, jendeak euskara ezagutzen duelako, baina gure erronka bada erabilpen hori handitzea eta horrekin aurrera egitea.